Maitia, ema jozu irugarrenari, metere. Bai, ama. Bai, ama, txesatzen ari naiz. Ixo, etzen garenean komunera joango zara, mija. Aizu, ez begiratu horrela, guztiok txisatu gara. Nume txisatia. Ai. Bueno, baina. Opi, bueno, bani zigarrenera, noa. Kaixo, potxola. Ara, berde atera da. Ez egin hori. Ai. Zelako nazka. Bueno. Opa. Aizu, begian nodik zoaz. Barkatu, ez neska jugatu. Ama, argia itzali da. Ai. Ai, maizatu da. Eskerrak. Ai, mijo, baina, zer ergatzen zaizu? Bai. Ai, ama. Aitu! Arrapatu! Ez mugitu! Ai, ama. Ezkenean harrapatu zaitugu. Ai, aldo gara, guazen. Mai, ez dut behar komunera joatea. Ai, ama.